Produktu eta zerbitzuaren masako pertsonalizazioan ikerketa ildoa. Ildoko ikerlari taldeak lan egiten du eredu multzo, metodologia eta pertsonalizatu daitezken tresnen garapenean. Bere helburua enpresari merkatuko aukera berriei heltzeko aukera ematea da. Nabarmendu nahi dira, teknologia hauek aplikatzen ari direla industria eta zerbitzu munduan, eta teknologia disruptiboen balioa agerian jartzeko metodologiaren jabetza erregistroa ere egin dela. Ikerketa hauek garatzeko erakunde hauekin egiten da lan, honako eremuetan. Massachusettseko Institutu Teknologikoa, zerbitzu pertsonalizatuen ereduetan, Agengo Unibertsitatea, Open Innovation sartzeko, Matia Ingema Institutu Gerontologikoa, etxean laguntza emateko eredu pertsonalizazioan, Valentziako Unibertsitate Politeknikoa, hornikuntza sareetan, eta Euskal Herriko Unibertsitatea, produktuen zerbitzuen diseinuan, softwarearen produktu lerroaren kontzeptua sartzeko.